Hondarribiko Guadalupeko santutegiak bat egin du Red Week 2024 nazioarteko ekimenarekin. Eliza gorriz argiztatu zen jazarturik dauden kristauen errealitatea eta erlijio askatasuneza ikustarazteko. Aste hau aberatsa izan da, anei arteko bilkuretan, eta egin diren erretiroak dira horren lekuko. Hondarrabian apaizen erretiroa ospatu zen. Loiolan, itxaropena ospatzeko abendualdia izenburupean, leikoen erretiroa. Eta azkenik, hausnarketa espiritua bultzatzeko, gazte bokazio pastoraltzaren erretiroa. Andaluziako Ponte Generaleko Jesus Nazareno parrokiak bide mision izeneko ekitaldi eraldatzailea ospatu zuen, eta Antxon Serrano misiolari Xabiertar Gipuzkoarrak zuzendu zuen ekimen interesgarri eta parte hartzailea. Azaroaren 27an Gipuzkoako hainbat elizetan Domina Mirarigilearen Amarginaren eguna ospatu zen. Adibidez, Irungo Junkaleko parrokian 9 urrena San Bernadoren otoitzarekin eman zitzaion amaiera.